Ilusioa lagunak ikusteko, auzoa ikusteko, gurasoak, jendearekin egoteko han, zeren hemen egoten geha, baina han egoteko parada eta horrela. Handikan aldegi nuen torturaren beldur. Auto hartu nuen torturak eta espetxea eta saiestu nahian. Uste dut bakoitzak bere zergaitia izango duela, ez? Baina pentsatzen dut bada arrazoi oso amankomunatua eta da lehena detentzio baten beldurra. Horri lotua bistan da detentzioaren atzetik torturaren beldurra eta torturapean ateratako deklarazioen beldurra eta horren atzetik epaiketa bat izaitea, ez? Eta kondenatua izaitea. Garai nahiko zailak bizi zirenan Euskal Herrian, egunkariaren itxiera justu izan zen, eta gero ere egiten ziren atxiloketa masiboak egiten zituzten. Euskal gazteriak represio oso bortitza jasaten zuen, garai haietan izan ziren ilegalizazioak eta abar, orduan militantzia politikoa baita ere zigortua zegoen, eta orduan edozen iharduerak urteetako atxiloketa ekar zezaken, torturak eta espetxealdiak, ez? Garai, 80 urtea zen beraz, eta ez dut oso ongi oroitzen, baina datu bat badute buruan, eta da egiten zuela urte bat Josu Muguruza hil zutela. Beraz, oso garai mugituak ziren arlo guztietan, bai politikoki, bai sozial mailan. Eta gero bazen ere Leizarango autobidearen historioa oso pilpilean. Beraz, mugimendu sozialak indarrean ziren eta kalean mugimendu asko bazen. 2002 urtean, Guardia Zibilaren operazio bat egon zan Donostian, gazteen aurkakoa, eta bertan gazte asko atxilotuak izan ginen eta bortizki torturatuak, ni haien artean. Eta, ni epailearen aurretik pasa ondoren, kalean utzi baninduten ere, nahiko, utzi zian marka desente, torturen gauzak, Eta gerora ikusi nuenen arriskua berriz ere torturatua izan nintekela, hori ezin nuen ez jasan, ona etorri nintzen bizitzera. Gauetik goizera orduan berregin behar duzu bizitza bat, eta ez da erresa, ez da batera erresa, baina egin egiten da. Hasieran gordeta egon nintzen, denboraldi bat, hori oso zaila izan zen. Bakardadea, ez dezakizu zer egin ere, mila galdera. Hona etorri aurretik ikusten nuen txakurra nituela atzetik, eta orduan pasan nituen egun batzuk oso urduri eta horrela, pentsatzen arrisku hori zegoela berriz ere atxilotua izatearena, eta hona etortzerakoan izan zen izugarrizko alibioa, muga pasata, torturaren mamu hori alde batera uztea izan zen lasaitasun bat, 30 urte nituen etorri nintzanean, orduan nolabaiteko betiko lagunak hor daude, harreman berriak inbar dituzu, adin horretan ez da erresa, gauztakiko kostentzia harremanetako, baina, Hasieran oso bizitza berriari egokitzea oso zaila izan zen. Lehenengo urtean nahiko galdua ibili nintzen, lana bilatzeko, etxe bat bilatzeko. 2006an anaia gaixotu zen eta hori zaila izan zen. Hortik gutxira anaia gaixotu eta hilabetetara aita gaixotu zen ere. Eta hori oso zaila izan zen, zeren familia denbora aldi oro lagundu nau, hemen nagoenetik. Eta orduan iristen zen momentua non nik lagundu behar nituen, eta hor zaila zen. Distantzia bazen, alde batetik ezin nuen beste aldera pasa, beraz laguntzeko familiari, aitari, amari, anai arrebei oso zaila zen, orduan egunero telefonoz deitzen nituen, egunero galdezten nien, eta nuen bezala lagundu nituen. Eta 2008an aita hil zen.
Zaila edo gogorra izaten da, pixka bat zure lekua aurkitu arte edo ez da erresa. Eta jendea etortzen zaizu eta egia esan hori ere eskertzekoa da, hemen dagoen laguntza eta jendeak hori egin behar dituzu paperak eta hemen dago jendea zuri laguntzeko, ze arazo bat da, hizkuntzaren arazo bat da. Duela 4 urte edo horrelako zerbait hasi zirela Frantziako estatu mailan jartzen norma batzu paperak eduki behar zenitula derrigorrez hori ez datara. Eta bestela zailtasun handiak zenitun, zailtasunak ezin zenun ez langabezia kobratu, ez jubilazioa, kontu korronte bat irikitzeko ere ezintasuna. Eta hori izan da, momentu batzutan urdubitasuna, gero azkenean atera geha aurreraka, baina komplikazioak izan ditugu momentu batzutan. Nortasun agiri espainolak kadukatua zeuden, guan bizi ginelarik beti genion ez ginela inoiz ezkonduko, maitasuna ezin dela sinatu paper batean eta holako burutapena genitun, eta gero honea etorri eta neska laguna segurantza sozialan sartzeko aurdun zegolarik ezkondu inbar ginen. Eta, hor nahiko gaizki pasa genuen. Kontra egotetik, ero bezala eskondu nahian beste egoera surrealista batera pasa ginen, eta hemengo jendearen laguntzaz lortu genuen herriko etxean eskontzea, eta gaina Euskal Naziotasun agiriakin eskondu ginen. Hori ere ondo atea zen, baina gure negarrak eta egin genitun bidean. Galdetu zidaten, fitxa egiteko behar duzu nortasun ageria ekarri eta horren beste ordaindu. Hortik atera nintzen, futbolean jostatzeko ere nortasun ageria erotzen nintzen. Gutxi gora bera moldatu nintzen ere, enarekin eta hola, eta lortu nuen azkenean futbolean jostatzean eskekin eta hola, frantsesa gutxi ikasi nuen, egia da, baina ongi pasa nuen. Hombre, da egora oso bitxi bat, ez zara existitzen nolabait, ez duzu eskubiderik ezertan, ezin duzu ez dakit konta korrente bat ireki, oso egora bitxia da, beltzea lan egin behar duzu, baina egiten duzu, nola edo ala egiten duzu, eta uste dut egoera txarretan ere gauza baikorrak atera egin behar dira, gauza asko ikasten dituzu momentu berean. Nigan aldarama benetan ametxetan aldago nire zain, ze ametxetan zela inoren azpian, eta zenbat gorpuren Gu gera prozesu guzti honetan, gu gera prozesuaren parte bat, parte garrantzitsu bat, dala gatazkaren ondorioen parte hori. Guk emango dugu pauso hau eta emango dugu pauso hau jendeak jakin dezan zer den iheslaria izatea eta pixka bat aurpegia edo kaleratzea istorio hau, ez? Pentsatzen dute oso garrantzitsua izan dela eta azkenean da askatasuna lortzea irabaztea, ez nolabait, ate bat ireki da guretzat, oso importantea. Orain bide asko dugu egiteko eta hortaz segituko dugu. Guk 12 bat urte pasa ditugula hemen, egoera Euskal Herrian bizitzan dugera, egoera honean, gure etxetik hurbil eta oso badestu hasi ditugera. Baina badago jendea munduan zehar sakabanatuta, oso egoera larritan, eta benetan aterabideak horiei aurkitu behar dugu. Ni uste guztion artean lortuko dugula zerbait, ez dakit nola, baina eman behar dugun pausuarekin, iruditzen zait pausu garrantzitsu bat dela. Zaila ere, zen horren beste urte hemen ez atxilotua izateko, beldurrak ere pausu hori emateko eta bapatean atxilotua izateko eta kartzelara joateko eta orduan ematen dugu pausu hau egia esan gure kideak laguntzeko,
kanpoan ditugun beste ieslari batzuk etxera ekarrarazteko edo sasian ditugun lagunak beraien biziaren normalizatzeko eta lortzeko egunen batean Euskal Herrira bueltatzea edo preso ditugun lagun eta senideak ere berriz etxera ekartzea. Beraz, iruditzen zait pausu polita dela guk pausu hau egitea, presoak ezin dutenez eta besteak ere bizitza normalizatua ez dutenez, guri da pausu hau egitea eta ikusiko ea hundi ateratzen den hau eta horrela di joan poliki-poliki. Zer dakarte, bihotza utzi ezaparte. Eserriratua datoz, beldurrez joan eta beldurrez datoz. Zer dakarte, bihotza utzi ezaparte. Bihotza utzi